hortik, berdin da. Berdin da, berdin da, eta bueno, ba. Artu nuen, bai. Eta hasi nintzen, bueno, ba, ingo dudana da, PowerPoint bat, dena ondo, ondo, egituratuta, ideia guztia, pa, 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 ja, PowerPointak pot. Hemen gauzak ateratzen dira, tatea, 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 tatea egiten dira. Orduan barri da batzerak ahun nintzen, eta zena, bueno, ba, afektuak eta emozioak hartuko ditut, eta berak egin dako, ba, gonbidapena, hau da, itzaldion izenburu orokorra, ezta. Peru abarka gaur, eta gero bere esaldi favoritua, ez. Bakoitza bere zoroak bizi dau. Neure bai, eh? Bueno, lotura afektiboen bila, hasi nintzen, ba, bila, hasi dira, ze, ba, pixkat hor neukalako, ez da, zaten edan, bueno, ba, bai, Google eta Peru abarka eta etxe barri eta bai, ba, nikan badaukadaz, gauz asko daukadaz, bai, badaukadaz, baina nien ez, ja, bizi, eta nire gurasoen etxea, amaren etxea da, eta nire etxea beste etxe bat da, eta bai, juten naz, baina nire etxe barri nore barruan dago. Nire oingo etxe barri, eta nire txikitako hauzaroko etxe barri eta ezberdinak dira. Baina, loturak topatu egiten dira bila ibili ezkero, eta nik, ba, horten txasin nintzen, hona torri eta hemen zeu zer zuen aurrean kontatzeko asmoz. Eta bila hasi nintzen ean, ba, bueno, ba, hasi eran struktura ona neukan, eh? Iru puntu topatu nitu. Tak. Lehenengo puntua. Autoria, lana. Mogel, pelu abarka, harremana. Bi. Lurraldetasuna. Eta letra handiz da, darra gainagatzen da, eh? Eta hor, enitzen atzera kajun. Hemoten dago, ba, lurraldetasuna, sorterria, iragana atzean daula, baina ez nik ez nik hor barrun, barrun ikus ditut. Baina barru, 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 hor kapak eta kapa asko da hor barruan, ez da? Baina hori bilinaz, ba, hori bilinaz. Eta gero, ba, hirugarren euskarria edo lotura afektiboa, ba, fikzio ba, berak erabiltzen zuen moduan, leuk ere askotan erabili dualako, ezibide edo eta aldarrikapen, bai? Eta lehenengo zutabe horri helduta da, autorea lana hortan, hori ikusten eban, ba, bueno, tan erabiltzen dela, da, peru abarka, mogel, mogel, peru abarka, no, bi gauza dira. Peru abarka dago, mogel dagoelako. Mogel da, persona bat, eta kasu honetan, ba, sortzailea da, eta sortzailean neurian, ba, bueno, horri bilin nintzen pixkat, bera eta neu defura guztian, ez da? Ba, berak, bilak eta honetan, ni beraren gan zer aurkitu dudan, ba, gaur lotura afektibo hori pizten dana, pizten didana, ez da? Identifikazio hori badagoen, edo ez dagoen, edo zer, ez da? Eta hori ikusi dut, ba, mogelen gan, neure gan be, badagoen gauza bat, badago dikotomia hori, herri eta hiri, baserri kale arteko dikotomia moduan berak agertzen da bena, nik puzle moduan ulertzen dudana. Azken batean mogelek, ba, hauzaroan, mogelen hauzarari beratu ezkero, ba, ama xemeingoa da, eta xemein eta Etxebarri Elizatea dira, eta markina, ba, mila bat da. Eta hor, badago alako, ba, desberdintasun bat ezta. Eta berean hauzaro hortan ama xemeingoa da, baina aia, aiaren da familia eta ikasketak eta dituzte eta hor hiri girikoa dira, hiri girokoa ez da. Orduan beregan ere niregan bezala hor dago. Bera dikotomia moduan gero erabiltuena personaje batzuk erabilita, baina bere barruan badago nasketa hori. Eta gero heldu aroan, ba bere abadetza ikasketen ondoren abade ibili zen Xeimeinen eta Etxebarren, ez da, herrian, baserrian, auzoan. Eta era berean klasikoen berri zeukan eta bere garaiko intelektualekin ere harremanetan ebilen, hiritarra zan. Hor dago, nahazte borrazte hori, puzun modoko hori, ba, gero, berak bizatik bi dikotomia moduan edo bi personaje bidez erabili da gena. Hori autoretza di dagokionez eta gero, ba, lanari buruz, ba, bueno, ba, Perua barkartzen badot, ba, bera dana, bera autorea dana, ba, pero abarkan beha agertzen da. Bai? Herri hiri, dikotomia hori, baserri kale, dikotomia hori, bera ditzen niretzat puzlea dena, momentu honetan. Eta gero, baita ere, ba, zeinentzat idazkin da denez, da, berak,
gero abarka idazten dau, ba, errixearen zat, bai, baina baita ere beste entzat, kanpoko entzat, ondoreko entzat, kanpoko entzat ezagutu arazteko euskaldunak ba ginela eta ba gaudela, eta ondoreko entzat, era, ondoreko, ondorengo entzat, bai, erakusteko zelan bizizien orduan, ez da, zenbat gauza zeukaten eta zioitura, eta bai. Eta gero, helburu bat ere badago, peru abarka horrekin, berak bilatzen dau, helburu moduan, ba, euskaldunei buruzko beretzat eredu on ideal bat eraikitzea. Beretzat dinot, ba, autore den neurrian subjektibitate batekin jokatzen duelako, geuk idazleok eta nik neuk ere neure lanak egiterakoa jokatzen duen moduan, ezta? Neure ereduak, neure eredu idealak eraikitzen ditut transatarako idatziko genduke ba. Eta naiz eta eredu horiek beharenak eta nirea desberdinak izan, asmoa ba, hor dago, ezta? Bueno. Lurraldetasunari begiratzen badu badiogu, hor ikusten dudana da, ba hor barru barruan bila eta bila eta bila eta bila eta ibili ondoren ikusi dudana da Etxebarri eta Lendun eta Xemein elizatea dira. Elizatea dira baserritarrak batzen ziren hor, eta baserritarrek eraikitako egiturak dira. Bidibilan ikusten ditu bazarrak bazar horietan gauzak antolatzen euren bizimodu bat euren herria sortzen, ezta. Gero baita ere, ba elizate horietan baita ere ikusten dituz berriro ere baserri eta kale, Etxebarren bertan be, ba kaletarra izatea eta baserritarra izatea ba oso desberdina dela. Ni kaletarra naz, Etxebarren. Baina Donosti baserritarra naz. Eta bizkaitarra naz. Eta gero bizkaitarra ganen, ba, bueno, zenbat buru hain bat, abur, usta, hemen ezkarra izateko, bizkaitarra izateko, era asko dago. Orduan, hor konturetzen edaz, ba, behitu, mobel, bada, pixken hori modokua, ez da, herri, hiri, auzo, baserri, hori guzti hori bere barruan dauka. Nik bestera batera moldatzen dut, eta bestera batera irudikatzen dut, berak, ba, garaiko eraginez, da garaiko ba, berak jasotzen ditune ereduen eredui helduta, ez da. Hala ere, nik ba, Peru Abarkaren Peru Abarka liburu hartu nebanean, eneban hartu ba, filologia ikasnaen nintzelako edo bez, kumitzen ba, herrian antzerkia egiten ari ginilako kasu hartan uste du gainera zala amala beriotzena bertso batzuk hartutan herrian zerkia ingendun eta orduan ba bueno, ba, jurintzen atzera ia, ba, atzera zean bizizie, personajeak antolatzeko orduan, hori ba sortu ingenuelako herritaren artean orduan bila jurintzen ba, aspaldiko tribu gura zelan bizizan ze arropa, ze oitxura ze zelan berba egiten zan orduan, bila hori gintzen nez da ba, oso ondo jakinez ze urte zehaz, ez da, baina gutxi gura bera atzerak abiatzi hortan eta hor, bat topatu nituen pertsonaiak abadea, bentera, neskamea, olagizonak, aguazila, ari egiten duten emakumeak, maixu joan, peruren emaztea desenela bat. Topatu nituen espazioak, ardanetxea, sukaldea edo eskaratza, gela goian eta sukaldea behan, markina aldean hori bezala dituena, olagizonena, landeta, baserria, topatu neban ba, linua, haria, topatu nituen kopeta, trentza, arropa, batu nituen iragan iriliko baterako elementu batzuk, baina ni faltan botatzen nituen, beste asko.